Kaixo, ongi etorria. Bi ezezaguneko inekuazioak horrelakoak izaten dira. Bi hizki desberdin, ixa eta i adibidez, eta hemen ikur bat, desberdintze ikurra, hauetako bat. Eta inekuazio hauen soluzioak nolakoak dira? Nola adierazi daitezke? Ba lehenengo gauza, ez da zuzen bat. Ekuazioetan bezala. Ez da tarte bat, ezezagun bateko inekuazioa bezala. Baizik egiten dena da. Zuzen bat definitu, eta izaten da zuzen horren goiko aldea edo beko aldea. Hau da, goiko eskualdea edo beko eskualdea. Lehenengo pausoa ikur hau aldatzea izango da. Berdin jartzen badugu, izango dugu ekuazio bat. Eta ekuazio bat dugunean, zuzen bat ja definitu dezakegu. Zuzena marrazteko modu desberdinak daude, baina nik adieraziko dizut bat niretzako errexena izan daitekena. Zuzena nola definitzen da? Bi puntukin. Orduan bi puntu aurkituko ditugu, eta ja zuzena definituta geldituko da. Zein da errexena niretzako? Ba nere ustez jartzea ixa berdin 0 eta i berdin 0. Nere ustez, eh? Zuk nahi baduzu beste bat, hartu beste puntu batzuk. Eta orduan, ixa berdin 0 jartzen badut, 3 bider 0, hau ja da 0. Orduan dugu, bi i berdin 12, eta hortik ze atatzen dugu? 2 zatitzen, i berdin 6. Orduan, puntu bat da 0, 6 puntua. Hortik pasa behar du zuzenak. Eta i 0 denean, hau dena da 0, orduan, 3 ixa berdin 12. 3 zatitzen pasata, 4. Beste puntua zein da? Ixa 4 eta i 0. Bi puntu hauek orain grafikoan irudikatuko ditut eta zuzena definituta geldituko da. Gogoratu grafiko batean abzisa ixa ardatza dela eta ordenatua i ardatza. Orduan puntuak izango litzateke. Lehenengoa ixa da 0 eta orduan altura 6 da, 0 eta altura 6, hau da puntu bat. Eta bestea 4, 0, ixa 4 balio duenean, x 0. Bi puntu horiek definituta ditugunean, elkartu egin behar ditugu. Orain ikusi behar dugu soluzioak diren, edo zuzen honen goikoak ala bekoak. Hortarako biderik errexena zein da? Ba, aurkitu puntu bat, hemengo puntu bat edo hemengo bat, ea betetzen duen baldintza hau edo ez. Errexena izaten da hartzea 0-0 puntua, ikusteko baden soluzioa edo ez. Hau da, gure inekuazioa eta ordezkatuko dut 0-0 puntuarekin. Orduan izango litzateke 3 bider 0 gehi 2 bider 0 handiagoa 12 baino. Hau da 0. 12 baino handiagoa. Zuzena da? Ez, 0 da txikiagoa. Horrek esan nahi du puntu hau, 0-0 puntua, ez dela soluzioa. Hau ez bada soluzioa, hauetako bat ere ez da soluzioa. Zeintzuk dira orduan soluzioak? Zuzen honen goikaldeko guzti guzti horiek marraztu egin beharko nuke. Hau dena soluzioa da. Planoko eskualde bat margotu dut, ez zait oso ondo atera, nik uste dut egokiagoa dela margo batekin ondo margotu dena, hola gelditzeko, ezta? Eta askoz garbiagoa eta txukunagoa da, ezta? Gertatzen da arbela honekin ba nik zailtasunak ditudala, ezta? Hau izango litzateke soluzioa, ezta? Baina ez dugu ondo bukatu. Zergatik? Jartzen duelako handiagoa, beraz, berdinak ez du balio. Orduan, horrek esan nahi du, zuzena ez dela soluzioa. Da, zuzena baino gorago, handiagoak izan behar dute. Hori nola adieraziko genuke? Izan balitz handiagoa edo berdin, jarriko genuke soluzioa dela zuzena eta goiko eskualde guztia, dena. Baina jartzen du handiagoa izan behar duela, orduan zuzena ez da soluzioa. Hori adierazteko zer egiten dugu? Ba, zuzena horrela izan beharrean, kendu egiten diogu eta etendura egiten diogu. Zuzena horrela adierazten dugunean, esan nahi du zuzen horren puntuak ez direla inekuazio honen soluzioak. Soluzioak, badakizu, dira. Zuzen honen gainean dauden puntu guztiak. Eta horrela bukatuko nuke. Ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur!.